Hau duzu bi bertso nahi duzun neurri eta doinuan osatzeko gaia. Maialen, preso zira. Presondegiko kantinan lan egin ezkero, fiteago aterako zirela erran dizute. Egun batean aldegin nuen, oso urrutira, begiak neuzkan alata guztiz, nere atzetik begira. Ta horregatik egun batean sartu ninduten florira. Orduz geroztik hemen bizi naiz, ohen banaintak adira, eta inbidiz begiratzen dut eguzkiaren argira. Hemen egunak tripa zorriak baino okerrago dira, baino okerrago dira. Naiz eta ongi portatzen jarri, ez dakit zenbat enpeño, ekintza onak sarri askotan, bihurtzen dira engaño. Albezain fite joan nahi nuke, nik nere sorterriraino, proposamen bat egin didate, baietz esango dut joño, nahiago baitut kanpoan bizi, hango eguzkitan laino, hogei urtean gela batean, gose